Arratzaldean ikusentzule guztioi, Tronso eta Atletiken arteko norgehiago hasteko minutu batzuk falta dira, partidu erabakigarria izango da. Badakizue, gaur 8 hemen Samamesen jokatutako neurketan 3-2 nagusitu zirela zurigorriak, Atletikekoak, eta gaur emaitza horri eusten saiatuko dira Kaparrosen mutilak. Zurigorriak aipatu ditugu, baina gaur koloreekin nahasketa sor daiteke, berez Tronsoren elastikoak ere kolore hori dituelako, eta gaur Atletikeko jokalariak beltzez arituko dira. Etxeko taldearen amaikakoa hortxe duzue, Ramovic atean, Heuglir, Reginiusen, Kopinen, Indestad, Jensen, Narvik, Knudsen, Limpere, Molskred eta Rasfeld. Samamesen aritu ziren jokalariekin konparatuz, aldaketa bakarra dago. Esker atzelaria zigortuta dago eta beretokia Indestatek beteko du. Atletiki dagokionez, Iraizoz, Iraola, Aitorrozio, Amorebieta, Castillo, Javi Martínez eta Ieste Euskarri moduan, Susaeta de Marcos Egaletan, Llorente eta Tokero gizonik aurreratuenak. Hemen ere, aldaketa bat dago, Joaquin Caparrosek Iker Muñain gaztea aulkian utzi du eta gaur Gaizka Tokerori eman dio. Batzutan iruditzen zait pixkat gehiago. Tokero area barruan ea zer egiteko gai den, lehenengo errematea Atletikek zuzenean atezainaren eskuetara. Horratikan isildu naiz eta ematen zuen aukera zela. Orain aukera bestaldean, Iraizoz eta gehiegi gurutzatu dute erremate hori, hain zuzen ere Molskred izan da. Legeak betetzeko gaurko honetan 6.000 bakarrik sartu izan dituztela, baina eurentzat gaurko kanporaketa gainditzea benetako ospakizuna egiteko modukoa izango litzateke, eta hortan saiatuko dira. Susaetak Jesteri, ea Jestek nola erdiratzen duen baloia, eta Llorentek errematea kanpora egin du bilbotarrek. Azkar ipini dute jokoan norvegiarrek. Pasea area barrura, ea zer egiteko gai diren, zuzenean jaurtiketa hori, Iraizozen eskuetara. Baina jokaldia ondo egina, lehenengo Alemanian bertan eta Holandan bertan ere bai. Aitorroziok eskuine galera ireki du. Hortxe dago Iraola, erdirantz doa. Javi Martínezek ondo egin du jokaldia, baina jaurtitzerakoan eskerka da horrekin ez du asmatu. Hori zen partidua dan esango dugu Camp Nou jokatuketako partidua ofiziala zela. Bai, horregatik. Aukera orain zurigorrientzat, area barruan. Jaurtiketa oso dotorea egin dute Atletikekoek, Susaeta gain zuzen ere, kontrolatzeko hastia eta dana izan du, baina base sakona, ez dago jokoz kanpo, naiz eta Atletikeko gori eskatu, Molskred, hau oso ondo moldatzen da hor, lerro artean Molskreden erdiraketa, eta errematea horpoz egin du Limperek, benetan ezinestekoa hori esartzea. Errematea ezen bat ere errezak, sortu duen arriskurik handiena zalantzarik gabe. Eta Xabierrek aipatu duen minutu hori, badirudi gaur ere emango duela, ez da minutura ere iritsi, baina 54 segundu izan dira behintzat. Bueno, lehenengo zatia honen bestez amaitu da, utzean, buruz, baloia Tokerorentzat area barruan, ez dago jokoz kanpo, ea Tokero zer egiteko gai den, De Marcos eman dio De Marcos area barruan jaurti, bere jaurtik eta atzelari baten gorputzean jo du, eta penaltia dirazi du. Penaltia dirazi du, besoekin jaurtiketa hori moztu duelako, hori iruditu zaio epaileari ikusteko ondo zegoen. Bai, bertan zegoen. Igual pentsatuko zuen golea zikoan baloia jaurtiketa zela eta horretikan gaina erabakia beak hartu du, Bai. Bera zegoen jokaldia gertatu den tokitik gertuen. Javi Martínezek jaurtiko du penaltia, Samamesen egin zuen bezala. Ea nola moldatzen den Nafarra. Samamesen ere berdinketa berak lortu zuen penaltiz. Ordoa keinu eginez, Javi Martínez, barriro gola, huts eta bateko Atletikentzat,
eta lehengo toki berberetik jaurti du gaur ere. Bai, berdin eta amago berdina eginaz, eta pixka bildurrakin bezala jaurti du, baina, bueno, barrura, ez? Ondo ikusi, amago txiki bat bezala egiten du, eta hor, atezaina bazekien, baina oraingoan nik usten dut, pixkat hobeto, Salmamezen baino, ertzera joan da oraingoan, pixkat atezainak eskubi aldera etzan eta baloia barrutik kanpo aldera. Ia toki berdina atea dituzte eta gaina jakinean atezaina horre ondo aidala lanean. Orain, Iraizozek berak eskuz, sake bikaina egin du, zelai erdia gaindituz eta gainera, Zuzaretari hanketara emanez. Llorenteren jaurtiketa, kornerra izan daiteke, ateko sako gaiden, alboko sakea, Norvegiarrentzatela esan du Marrazainak. Eta hor, Peromari, Castillok. Mauskreden erdiraketa, Roosevelt, aloia barrura! Oso gaizki markatu dute Roosevelt eta bere erremate loratua, ate barrura. Bota du Rooseveltek, atezaina biderdian gelditu da, eta berez oso erreza zen errematea, azkenean erremate bikaina gertatu da. Bai, etzuen ematen arrisku handirik etorriko zala erdiraketa horreatik ez, oso loratua zen, indar gutxikin erori da, baina ikusi gorka pixka bat estrapuz bezala ematen du egite, da aurreratuta hartu du. Orain aldatzen duten, aldatu egin dute eta kanpotik jaurtiketa, area ertzean Norvegiarrei iritsi zaie, jokoz kanpo egon zitekeen, errematea kanpora, Marrazainak ez du banderarik jaso, eta burukada Limperena izan da, edo Reginiusenena. Gaiestek zelaia utziko du, eta Gurpegi irtengo da. Ez dakit minutu bat jokatzeko modurik izango du. Eta hor, atezainari, ez dakit zer aterako dion, behar bada txartel gorria, atezainari txartel gorria, Jesteri emandako bultzakada horregatik. Oso urduri Ramovic, eta hor egin duena benetan umekeria da. Orain ere, behar bada sakea oztopatuko dio, eta horrekin ez du eser lortuko. Amaitu da Norgehiagoka, 5 minutuko luzapena izan ondoren, banako berdinketarekin amaitu da Norgehiagoka. Atletikek bihar Monakon egingo den sosketa horretan toki bat izango du, eta ikusiko dugu bere multzoan ze talde tokatzen zaizkion Atletiki, eta zeinturen kontra jokatu behar duen UEFA-ko ligazka hori. Dena den, Xavier, nik esango nuket, ez dakit zu bat etorriko zaren, gutxiago egin da Europan aurrera egitea ezinezkoa da. Suizokin antzerakoa gertatu zen, baina niretzat kanporaketa hontan Norvegiatarrakin ikusten dut Atletik nahiko suerte izan dira. Bi penalti izan dira bi partiduetan. Beste golak jendeak ez zuenean usten, eta nik usten dut ala ere, denok pozik Atletik aurrea jarraitzen dulako, baina ez ondo jokatu dulako, eta nik usten dut liga azte bukaera hontan azten baldin bada, Atletik batez ere niretzat defentsa lanetan asko hobeto egin beharko dula bere. Atletizaleak posaren posez garaipena edo berdinketa hau ospatzen, azken baten garaipenaren balioa baitauka, jokalariren batek kamiseta ere eman dio norbaiti, eta Tronsokoek ez dute zer ospaturik. Ospakizuna prestatuta zituzten, baina Europatik kanpo gelditu dira, eta ligan ere ez daukate zereginik, azken baten 8. daudelako, eta hemendik aurrera mailari eustea izango da hauen helburu bakar. Bakuraldetik besterik ez, Atletikek bana berdindu du Tronson, eta horri esker biharko sosketan izango da. Besterik gabe, arratzalde on guztioi.